Bideo honetan ikasiko dugu nola kopiatu neurriak konpasa erabili. Prozedura hau izango da gero batuketa eta kenketa egiteko oinarria. Ariketa honetan kopiatuko dugu A, B zuzenkiaren neurria, R lerroaren gainean, A abiapuntua hartuta. Horretarako hartuko dugu konpasa eta zuzenkiaren mutur batean B edo A zentratuko dugu gure konpasa eta irekiko dugu beste muturretaraino hartu dugu neurria. Eramango dugu konpasa eta hartuko dugu A' puntua zentrotzat bezala eta AB erradioarekin trazatuko dugu arku bat. Arkuaren eta lerroaren arteko elkarpuntua izango da B'. Hau da, kopiatzen ari garen zuzenkiaren beste muturra. Orain, nire emaitzarako arkatza hartuko dut eta bereiztuko dut lortutako zuzenkia. Zuzenki hau, A', B' izango da AB zuzenkiaren kopia.